Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. San Juan egunean eskopetari gisa ateratzea aspaldiko ohitura da. Geroz eta jende gehiago parte hartzen du festa honetan, modu batera edo bestera. Aurtengo urtea berezia da Uzturre eta Kabialai konpainientzat. Kapitain nagusia Uzturre konpainiakoa da. Eta Kabialai elkarteak 25. urtez desfilatuko du San Juan egunean. Eguneko hasieran beti bezala biltzen gea konpainiaz konpainia, baino gero egia esan biltzen gea ja guztik, konpainia guztik Euskal Herriko plazan egiteko probaketa bat, nola inberdeun tiro generala, eta hortarako biltzen gea 15 konpainiak, eta nik botatzen ditut hor bi tiro horiek. Gero, handik ja juten gea udaletxea, eta hor hasten da ja errekorrido ofiziala eta tiro ofizialak, eta guztia. Gero ja jarraitzen da eguna beti bezala, eta ja bukaeran bukatzen da tiro ofizialekin eta dantza guztiekin, eta bar. Ez da lehenengo aldia izan. Azken finean nik bete ditut 30 urte, eta tokatzen zaizu behin baino gehiagotan. Baina netzako bereziena izan da aurtengo urtea netzako azken urtea izan dela, ja nahikoa dut. Horregatik bai igual sentitu da naiz pitin bat urduriago, baina besterik ez. Kontutan hartzen hainbeste urte naizela eta hainbeste urte disfrutatu dutela, ez da gehiegi inporta, da, bizia, besterik ez. Beste bat dator nire atzetik, hau mantentuko da, eta azkeneko urteak ikusita, gero eta jende gehiago jarraitzen du, da bizia, besterik ez. Ni hasi nintzenen gogoratzen banaiz ondo 6 konpainia besterik ez ginen, 6 edo 7, eta une honetan 15 gaude. Garai hartan Tolosako festatan batelak zeuden, zezenak, ez dakizer, eta gauza batzuk iaia desagertu dira edo beste era baten egiten dira, eta une honetan ez da ulertzen San Juan eguna eskopeterorik gabe. Aurten 25 urte egiten ditu, hasi ginenetiken, eta egun berezi bada, 25 urte ez dira urtero egiten, eta hementxe gaude. Guain dela 25 urte, Inigo Zabaleta kideak proposatu zuen konpainia berri bat iteko, orduan gu ginen ja 7. Beste eskopeteroko itzin da gero, baiezkoa esan ziguten, eta hortxe gaude. Lehenengo atean duna bandera da, emakumea zala, bi kaja, bi eskopetero, bat mutila eta bestean eska, eta eskopetak ziela 28-30 eskopetak. Jende gutxi, baina hor hasiera izan zen. Egon dia urtek, atetzen atera gehala gehiago, bestetan egon da urten bat jende gutxi, segun nola tokatzen da eguna, batzuk ezin duen lanak utzi, eta orduan. Eta urten bildu duea 80 gutxi gora bera. Oso ondo pasatzen dugu. Raroa iruditzen zaigu, nahi bentsat nik txikin itzanen eskopetaron gauza bi bakarrik izaten ziren, bi konpaini eta guain 15 geha, hobe izan da hola, eta gazte gehiago ateratzen dien, eta konpaini gehiago ateratzen dien.
Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.